Kaixo, gaur Gaztelua portuaren antzerkia egingo dizuegu. Ni Gabriela naiz eta antzerki honetan kontalaria eta maestraren laguntzailea izango naiz. Ni Uxue naiz eta antzerki honetan maestra izango naiz. Ni Ander naiz eta antzerki honetan zaldun beltza izango naiz. Kaixo, ni Jaria naiz eta antzerki honetan zalduna izango naiz. Behin batean, maestra bat bizi zen bere laguntzailearekin. Eta egun batean, zerbait entzun zuten. Zerbait dago kanpoan. Bai, gauza bat entzun dut. Bai. Goazen begiratzea. Orduan, sartu zituztenean zerbait entzun zuten eta joan ziren ikustea. Ez egon beste ezpata bat hemen? Du baiet. Guazen gartxilea sartzea hori. Osa, venga. Sartuko bestea. Venga. Bai. Orduan, joan zirenean apurtzea gaztelua, maestra golpe bat eman zuen bere makilarekin eta berpiztuta geratu zen. Gu naiz gaztelua defenditzen. Ondo irabazi dut. Bai, ondo. Sartuko ditugu barrura. Orduan, ja ez ziren berpiztuko gehiago. Irabazi zuten. Eta gaztelua salbatu zuten. Alabazan, ez bazan, zardadilla kalabazan, eta trera dadilla ekintzako plazan.